Epala, Leire txikitan, olako papertxo batian, herriko musika eskolan galdetu zioten. Zer instrumento nahi dezu jo? Eta 3 aukera jarri behar zituen, bai, 3. Eta aurrenengo aukera zeintzan? Txistua. Mentxe nik jarriko ete bai. Venga, txistua. Vale. Eta, bigarrengo aukera, baldakizu zeintzan bigarrengo aukera, Leirena? Txistua ere bai. Venga, hemen bai txistua jarriko dugu. Oso ondo, txistua. Eta, baldakizue 3. aukera zer jarri zuen? Pentsatu? Asmatu dezu ez da? Txistua bai, hoixe jarri zuen. Txistua jarriko dugu. Leire, txistu jolea da. Eta gaur gurekin izango da. Adi asko dakita. Nige bai, txistu eta txistu jarrieta. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Leire Erretegi ongi etorri zer moduz. Bota bostekoa. Oso ongi, zuen izan da, ezin hobe. Bueno, egia alda txikitan, herriko eskola, musika eskolan zantzizuela, venga, 3 instrumento jarritazu, txistua, eta venga txistua. Bai, ala da. Gurasoak hoi esaten du bintzan niena izoroitzen, baina ala da. Zenbat urtetxo zen Euskan Ordun? 7. 7 urtetxo. Vale. Eta ordutikan, zure pasioakin, gaina zure pasioa, guain zure ogibide bilakatu da, ez da? Hoi da, bai, gero hortik Iruñeko kontserbatoriora, hortik hemen Donostin musikenen goi-mailako ikasketak initun, eta bide hortan gaur egun arte, eta gustokoa denen bidea beti politu. Goxatzen, hori da. Eta Leire, baita ere, gaina sariak irabazitakoa zaude txistuak indadana, ez da? Txistu eta igual beste instrumentun batekin bai. Ez, sarik txistukin. Pianoare zehoze jotzeu eta ikasten bagabiltze, baina sari bai bide hortan, ikasketak ere horrera eraman nauea, eta, sarik etortzen badie, Ze sari etorri dia txistuakin? Batetik izaten die Euskal Herriko txistuari gazteen txapelketak. Eta hor, hainbat urtetan parte hartu du, eta hor sarin bat etorri zen, eta gero aurreko urten musikenen gradua mailerako lana inbehar izaten da, beste dozein gradutan bezala, eta gero eman zitean Donostiako Orfeoia musikene saria, gradua mailerako lan hori zela eta. Ona, zorionak, eskerrik asko tortzeatik, gio joko aldi guzu hemen abestitxo ematola txistuakin. Joze, bai, eta zu dantzainezkeo, guztua. Ni dantzaingo, omala balago ingo ditut, oso zeingo dugu. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzezea. Hor igual musika nobe. Bai, musika nobeto. Bueno, elkarrekin izozen txukuna ingo dugu, nik zukalden lagunduko izu, eta zunei txistua gotzen lagunduko jazu. Saiatuko ba, saiatuko. Adi lagunak, egondoko saio bat horreta. Bueno, lagunak eta Leire, garatuko izet pausuz pauzu, nondik noa ibiliko gen errezta biteko garaian, bale? Ingoitugu zainzuri batzuk kiribilduta milorriakin, eta hoiteko ingo deuna da, dendabizi zainzuria pixka zuritu, uretan egosi, gatza eta azukre pixkatekin, eta gero ingo deuna da, milorria otzgailuan daka, bestela hemen beratu itea eta gero biuna gelditzea, gero ateako dugu milorria, pusketa bat jarriko dugu, eta bertan jarriko dugu, urdea azpiko pixkat, gazta bat, gero zainzuri bat, kiribildu, arrautza emango jo laurakin da dazkaunian, eta labian erreko dugu, bale? Eta horrei laguntzeko, ingoitugu pare bat gauza. Ingo dugu barrengorrin krema bat, ingo deula da tipulina batzuia ondo gorritu lapikuan, gorrituta donian bertara barrengorri garbituta bota, berriro ondo gorritu, bertan salda sartu, murrizten utzi, eta gero ingo duguna da, krematu esne gainakin. Gatzan puntua jarri, piperra utza, eta hori jarriko dugu plateran oinarrian. Zainzuria gainean, eta gainetik botatzeko armendolekin krematxo bat prestatuko dugu. Ingo duguna da, baratzuri aliak eta armendolak oliotan pixka goxatuta daudenean, ingo duguna da, baitare arrautza egozin bihar deu, ingo duguna da morteron armendolak eta batzuia ondo txikitu, barrua gorringua bota, jarraitu txikitzen, gio botako jo gurina, dana krematuko deu, eta hori erabiliko deu plateran gainetik botatzeko. Ados? Osongi. Bueno, hau esan da lana banatu behar ditugu. Eta lana banatzeko,
Beitu, baratzuri ale desente behar ditugu, honeako lau eta horrako beste lau. Orduan hemendikan 8 aleatea eta zuritu, bale? Oso ondo. Eta nik zain zurituko ditut eta egosten jarriko ditut. Hemenateko etontzila, urez betetzeko, eta bagoaz. Leire, zu oso gaztia zea, ez da? Zenbat urte dazkazu? Nik 22. 22 urtetxo, ona. Eta esan behar nizun, esan dezu 7 urtetxokin jabazenekila txistulari izan nahi zendula. Hori esaten du, bai? Hori esaten du, Goratze altzea zu, ze oroitzapen dazkazu hasi zinanekuak? Bai oroitzen naizela musika eskolan, instrumentue aukeratu behartzenetan, hola fitxa bat pasatzen ziguela eta bertan 3 aukera jarri behar ginu zen, lehenengo, bigarren, 3. eta antza denez, gurasoak dioanez, nik denetan jartzen nuen. Danetan txistua. Txistue. Eta gero galdetzen diteanen, eta zergatik txistu eta hola, eta nik egia esan erantzun argirik ez dut izaten, esan dezaketena da, izango dela, herri giroan, herriko karriketan zer ikusten nun, hori zela, ez? Eta txistua giroa jartzen zuen, da zu giroan aizen duen jarri. Holako zerbait? Bai, edo, igandero atxaldetan, leitzen txistularik jotzen zuen plazan, hori giro hortaz oroitzen naiz, edo herriko pestetan txistularin diana etxeko balkoipetik pasatzen zen, da hori ere ikusten nun, eta, horrek erakarriko nindun, eta hori aukeratu, eta hortan segin. Eta murgildu eta goxatu eta gaina premioa gatea. Ona. Bueno, eta Leire, txistua, zergatik anain beste bete izu txistuak? Esan dezu bai kalen ikusten zenula, bestia, baina zuri gero personalki hasi zeanean txistuakin ikasten eta txistuakin goxatzen, zer da hainbeste betetzen izuna txistua? Egia esan, tamborina ikusten bazu eta txistua kalian, horre ja plaza bete iteu, ez da? Plaza kalia edo berdana, ez da? Txistu eta tamborine balin daude, ja pesta seinalea, pesta usaile izaten da. Eta nik uste, hasiera hartan horrek erakarri nindula, oso kalekoa den instrumentua da, ematen ziten aukera musika eskolatik kalera ateratzeko, lau pareta horietatik ateratzeko, eta beste testu inguru batzutan, beste jende batekin jotzeko, eta gero hortik bazoaz zabaltzen ez dakitze herritako pestetara, edo dantza talde honekin jotzen hasi, eta aukera ezberdina zabaltzen die, eta alde hortatik oso aukera anitzeko instrumentua da. Gero ja ikasketetan aurrera joan ala, bazoaz errepertorio edo musika mota gehiago ezagutzen ebai, deskubritzen, eta, nik uste txistuk dauken jendarte horrek harrapatu nindula. Iten duen girua, sortzen duen soinua, gaina soinu berezia gatxistuak, barroan joeltze zaizun horietakoa, ez da? Ez alda, ala. Bakarren bate igual gutxixio gustatuko zaio, beste matzoi gehiago, baina berezie badabe. Baina esaten dezuna, ekentzuten dezunean txistua, ez dezu hemen badator girua, badator festa, badator, ez da? Kale kantoia ez dakit hor girua sortzeu, ez da? Bai. Eta zuri nun gustal zeizu gehiago jotzia egia esan. Bai holtzetan hor, ez dakit, teatro baten, edo nahi zure bai kaletan ibilita festa girotan daulakotan. Denak betetzen hau, egia esan, momentu bakoitze badauke bere denbora, bere repertorioa, bere jendea, eta ni saiatzen naiz denetik itxen, aldenetan kalen jo, nahi izugarri gustatzen zait lehitzen pestetan jotzea, edo, lehitze ezten beste edozein herritan ebai, eta gero, konservatorioko kontzertutan, edo bestelako emanaldi batzutan ere, horrek, zabaltzea izkizu beste ate batzuk, eta beste aukera batzuk, orduan, osotasun hortan, aldenen. Eta Leire, emantzi zuten 2008an lehen gortean ez banden zinazten musikenen sarilla, ez da? Zergatik gan emantzi zuen? Nola izan zen sari hori lortzeko, zein behar izan zen duen? Guk inbehar izaten du gradu amaierako lana, ikasle guzik, 4. maila bukatutakoan, idatzizko lan bat, ikerketa lan bat da. Eta bakoitzek aukeratzen du aukera libren gai bat. Gure espezialidadekin, kasu hontan nire kasun txistukin, lotutako gai bat izan behar. Arrarua txistu aukeratu zen dula, ez da? Ala behartzun, Ala behartzun, ez da? Eta orduan, nik hain zuzen gaina aukeratu nun gaie izan duzen lehitzeko txistularin errepertorioan ingurukoa. Hor bada, errepertorio nahiko berezi bat lehitzen
jotzen dena, aspaldiko txistularik garai baten jotzen zuena, eta belaunaldiz belaunaldi transmititu dena, hauz, belarriz. Idatzi gabe dauden horietako belarriz mantendu dira, ez daude ez da idatzita igual? Hasiera baten, hoi da justo nire lanen oinarri, hasiera baten dena belarriz transmititutakoa zen, momentu baten leitzera Miguel Ángel Sagasta apaiz eta txistularia iritsi zen arte, eta berak lan handia eintzun, herriko txistulariri haik jotzen zituen doinu grabatzen eta paperera transkribatzen. Orduan berari esker, gaur egun... Hor gelditu dira. Bai, iritsi zaizkigu eskuizkribu asko, garai bateko txistularik jotzen zituen doinunak. Eta paiz horrek idatziko ez bazitun, akaso galduta egongo zian, ez da? Hoi da. Orduan horregatik, transmisio lan handia eintzun, Sagasetak, batetik martxan jarrizulako txistu eskola bat lehitzen, eta herriko gaztetxo askori txistu erakutsi zion, eta bestetik doinu guzti horiek ere paperera transkribatu zituen. Ze ona. Eta paper horiek zuk orduan eskuragarri dakazu, abesti horiek dana jotze dituzu, edo... Denak ez, asko aldira. Bai, bazien, 280 Benetan aizea? eskuizkribu inguru, bai, doinu inguru. Eta inuna izan duzen, oik eskuratu nire lanerako. Ona. Eta zure lan horrekin zena izen un txistulari horiek omendu, o zeintzan zure, edo sarille irabazi, zeintzan zure... Ez, sarille, hasiera baten enun burutan. Baizela, inain nion, aitortza moduko bat lan, aurreko... urteetan, hamarkadetan, hainbat jendek lehitzeko herrin indako lan horri aitortza xume bat behintzat, eta gero baita ere, ezagutarazi lehitzeko herriri edo baita kanpoko txistulariri ere, hor ze lan egon den, ze material daun, eta hori nolabait, sailkapen batin, eta gordeta gelditu zein. Ona, leire, egia esan oso lantxukuna eta herri guztia ongoa guztatzen duen lan horrekin, ez da? Azkenean hori herri jantzako dare bai, ez da? Bai, nik uste... Hemen ningo dugu gauza bat, bale? Baitu, hauek gordeko eskizut ja, honeako, eta hemen dikan erdik utziko ditugu gero armendolekin xigortzeko, bale? Eta hauek ingoituzu txikitu eta tipulinak inbotako ditugu goxatzea, bale? Bale, erki. Baina, hori zure kontu. Nola txikitzituzu batzuak? Hola, xe. Horrena, xerratu eta gero txikitu? Venga, oso ondo, bikain. Nik ingotena da aure bai erditik amostu, lehendabiziko geruzak enduko jot, eta gainontuko ingo txikitu, eta bertan sartu. Ez da kuidukan, ez da ere txiki inbez nola gero, barrengorri guztik eta nago xatzitu gunean, gero birrinduin behar ditugun, que lasai egon. Vale. Eta, leire, lan gogorra izan zen, oidena biltzia, oidena lotzia, nundikan artxibo eta jun behar izan zen, nola lotu zinitun lan hori guztiak? Ez azkenen, Sagaseta bera lehitzen, esan bezala txistu irakasle egon duzen, orduan material hori herrin bertan zeon, herriko txistulari ezberdinek zeukian, eta batekin eta bestekin hitzein da, banekin material hori bazeola, eta orduan beraien gana jonun material hori lortzeko asmoz. Eta, hasieran behin hori dena eskuratutakoan, lan nahiko robotikoa izan duzen hasierakoa, sailkapen bat inbehartzelako, eta hola dena Excel taulatan antolatu behar izan nun, ikusteko zertzeon, zenbat zeon, eta gero ja horrei testu inguru bat eman behar zitzaion, aurretik zeon horri idatzizko kontaketa bat egin, eta horrei dena borobildu historio guzie, eta gero esan oso politia izan duzen, behin lan mekaniko hori bukatutakoan, herriko txistularikin, Sagaseta apaizakin berakin. Danakin bildu zinen, eta danen irakutsi, eta danakin gain begiratu zizuen da dana. Elkarrizketakin. Sarilla hilatan ona da orduan, ez da? Nik uste baiet, jende askona. Jende askona, ona. Eta beraiekin elkarrizketakin, eta batek kontatzen zizuna, eta gero bestek, eta hola. Eta, Ondo pasatzen une bai momentu horietan, momentu haulak ebai ontzen, zentzen, mekatzi lamar, eharran sartu naiz edo, ze? Momentu batzuk igual bai, ikusten zilunen zailtasunen bat edo hurbiltzen zela, baina ez, orokorren nik lana oso gustora inun, eta hori, esan bezala oso politia izan duzen, jende ezberdin guzti horrekin biltzea, beraiek kontatutakoa jasotzea. Beraz, garrialdi berian zuretzako ere bai, ez da? Bai. Ona. Leire, hemen itzein da itzein, da bitu, lehen da biziko urratzak inditugu. Tipulina eta batzu ja, goxatzen jarri deu, hemen, oinzua piztuko deu, zain zurik egosten dazkau, eta arrautzare bai.
Gio jarraituko dugu, barren gorri garbitu, armendola xigortu, baina bitarten ningo duguna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Elika eskolara jungo gea, eta gaur este narritakorrai buruz itzingo dugu. Ikusiko zuen, oso biharrezkoa da, gure lizeiketak ondo iteko. Oazen ikastea. Kaixo, Joseba, ongi etorri Elika eskolara. Eli Gallego naiz, nutrizionista digestiboa, eta gaur, este narritakorrari buruz hitz egingo dizuet. Este narritakorra gaur egun badakigu estea eta garunaren arteko interakzioaren desoreka barruan dauden gaitz bat dela. Hau da, trastorno funtzional digestiboak deitu izan direnak orain arte. Ezer organikorik ez dago ezer puskatuta, gaitzarik ez dago, baina ez haude ondo. Orduan funtzionaltasunean arazoa dago, trastorno funtzionala dago. Eta zerk eragiten duen este narritakorra? Bueno, hontan gauza ezberdinek parte hartzen dute. Detonantea gehienetan emozioa dira, bildurra pasatzea, angustiatuta sentitzea, edo momentu txar batetik pasatzea. Estresa ere izan daiteke, puntuala edo kronikoa, ez? Dietak ere bai, zerikusia handia dauka. Alde batetik, elikagaiek duten propietate fisiko-kimikoengatik, eta bestetik, gure jarrera elikagaiekiko, gure portaera ere bai, zerikusia handia dauka, este narritagarriaren sorrerarekin. Sistema nerviosoak parte handia hartzen du digestio guztian. Alde batetik, transitoa, berak gidatzen duelako, eta pauso sekretatu behar diren sustantziak, entzimak, hormonak, gure burmuinen menpe daudelako. Beraz, sistema nerviosoa ere bai oso importantea da este narritagarriaren sorreran ere. Badakigu ere, genetikak ere parte hartzen duela, izan ere emakumezkoa gera gehien pairatzen dugunak este narritakorra. Eta, aipatu beharra dago ere bai, infekzioak, gastroenteritisak edo COVIDak ere bai parte hartzen dutela sindrome honetan. Sintomak oso inespezifikoa dira, baina pentsa diagnostikorako behar ditugu sintoma digestiboak, estradigestiboak eta baita ere emozionalak. Superimportantea da hiruetatik egotea. Zeintzuk izan daitezke sintoma digestiboak? Mina ia beti, eta baldintza beharrezkoa da, mina egotea. Eta ondoren, defekazioan aldaketak, konsistentzian edo frekuentzian adibidez. Sintoma estradigestiboak izan daitezke azalarazoak, edo gorridurak, dermatitisak, buruko minak, horrelakoak izan daitezke, baita ere askotan pixa egin behar izateak, edo asko daude. Eta emozionalak izan daiteke larritasuna, kezka, gehiegi bueltak ematean gauzei, berriro ere estresa aipatu behar da. Eta ze elikagaia gomendatzen diren este narritakorra dagoenean? Esan dezakegu ezinbestekoa dela omega-3 sartzea eta baita ere zuntza. Ez edozein zuntz. Zuntz disolbagarria, ez disolba ezina. Omega-3aren kasuan, izokina izan daiteke oso modu erresa omega-3 sartzeko, edozein arrai urdin ale txikiekin nahikoa izango da. Baita ere intxaurrak, beste behin ere, beti oso lagungarria direlako, baita ere lioa edo txikitutako lioa, eta ja zuntzari buruz ari bagera edo zuntzaren atalean, porritxa, olo egosita dela, horrelakoa, gordinean ez du lan berdinarik egingo, ze ez du zuntz disolbagarria sortzen, baizik eta horrela disolba ezina izango litzatela. Konpota, sagar konpota edo udariarekin egindakoa ere bai, baina beti ere egosita, eta baita ere txia, baina hidratatutakoa. Eta oso importantea da, kasu horietan, C vitaminan aberatsak diren frutak ere bai sartzea, arandanoak edo mandarinak, kiguiak ere bai, eta noski nola ez, platona ere bai. Bai dire, zenbait elikagai ekiditu behar direnak, baina kontuz, ze edozen elikagai saiesteak bere B aldea izan dezake. Saiestu beharrekoa, zuntz disolba ezina izango da aldi batetik. Hau da, zereal integralak, hazi azalak, hazi osoak, horiek
ekiditu behar ditugu, saiestu behar ditugu. Baita ere, diarrea edo puztutasun handia dagoen kasuetan, laktosa ekiditzea komenigarria izaten da ere bai. Edulkoratzaiek ez digute bat ere laguntzen, oso fermentagarria dira eta puztutasun handia eragiten dute, eta fruktosan oso aberatsak diren produktuak. Ez fruta eta barazkietan datorren fruktosa, adi, baizik eta gehitzen den fruktosa guzti hori, hau da, sano jan behar dugula. Eta nola ez, alkola, kafe torrefaktua, janari minak, alik eta gutxien haragi gorria eta estebeteak. Esten harritakorra gaitz kronikoa da, betirako izango dugu, baino bizikalitate ezin hobea eduki ahalko dugu, baldin eta tratamendua lau hankatan oinarritzen dugun. Alde batetik noski elikadura izango dugu lagun, baino pertsonalizatu beharko genuke. Bestetik, psikoterapia, psikologoak oso lan ona egiten dute eta beharrezkoa den lana egiten dute honen tratamenduan. Batzuetan hori gabe, estrategia dietetikoak ez du erantzun onik izaten. Hirugarrena, kirola, ariketa fisikoa, indar ariketak batez ere oso lagungarriak izan daitezke. Eta laugarrena, medikuari noski kasu egin behar zaio eta batzuetan farmakoak beharko ditugu gaitzaren larritasuna hobeto eramateko. Suplementuak ere bai erabil daitezke, baina beti ere ondo ezarrita dagoenean, bai estrategia nutrizionala eta baita ere psikologoren laguntza hor dagoenean. Orain badakizue, zer egin edo zer ez egin, esten harritakorra baldin baduzue. Eta zalantza gehiago izan eskero, Elika eskolara etorri. Hemen, nutrizio digestiboan aditua gerata. Aio, beste bat arte! Aupa, Eli, eta mila esker. Egia esan, kolon irritable, deitzen dana hori, ez da? Narritakorra. Egia esan, hitza askontzako berria izangoa, eta hemen beti ikasteko gaude. Eskerrik asko, eman dituzun aholku guztien gatikan, eta gu hemen jarraitu behar dugu, koxinatzen. Bezarka da hondi bat. Bueno, hemen, ikusi ezua, ugetxingo ezua, zeatik amestela, gehiagin gozaigu, eta egin deuna ere bai, zain zurik atea eta iragatzi, bero daude, eta arrautza hemen jarri dugu. Inbiar deuna da bertako barrengorrik bota. Barrengorri hauek bakizu ezer dien, ez da? Da, txampiñoiak, baina portobello deitzen dira. Portobelloak kanpotikan beste kolore daka, zapor igual pixkat senduak, baina oso antzekoa dira. Inbiar dituguna da pixka garbitu. Nahiko garbi daude, leire? Igual ikusten dezu hemen nola lokatz pixka dakan, nazu behitu, puntillakin nola egiten dezu, eta pixka kenduko jozu horrela, pixka kendu, eta, zu gaina leitzarra izan da hor perretxikuak eta garbitzen, ze habilidad diogiko zu, ez da? Askoik ez, hori zuek gehiago Gipuzkoarrak. Bai, ez da, Gipuzkoarra leitzan, bale. Egia esan, nahiko garbi daude, eta hauek mendiko ontxok eta baino garbi etortzen dira, ingozuna da pixka mosture bai azpiko beruza, eta horrela xe, bale? Batean lokatzasko alimaka, nahi mati ezut, aurretatik pasatzen dut, edo bestela iten dut papel bat pixka tezetu eta horrekin garbitzen. Baina ni uste puntillakin pixka garbituta... Garbituta, listo. Txukun, gero, garbituta gero, ebai esango zu, behitu, garbituta gero, ingozuna da, hartu eta lautan. Bale? Osongi. Venga, hoi zure kontu, eta ni jungo naiz milorri ateakoet. Ozgailutikan eta martxan jarriko gea, ja kiribiltzen gure zainzuriak, eta hau kudeatzen. Bueno, badazka hau hemen, eta martxan jarriko gea. Bueno, leire, txistuleari batek irabazi aldun sarik edo premioek edo hola gauzei gaundilena zer da? Zein da, noaino iritsi nahi dezu? Bueno, ez dakit badauketenik helburu zehatz hori. Azkenen, nik uste saririk handina dela zure instrumentukin, norberak berekin musikan behintzat gozatzea. Hori bai, eta zure herrian malima eta zuriakin, oendik eta gotu, ez da? Bai, oendik eta hobekio. Eta bide hortan, alik eta, bide oparoena itxea, zure ingurukin, zure instrumentukin, errepertorio alik eta gehiena ezagutzen, toki alik eta gehienetan jotzen, eta gutxi gehiago. Eta gero, sari hola zehatzak edo etortzen badie, oik azkenen die... Zein dia, zer lehiak eta daude hor hola potenteak dienak txistularinak. O txistulariak zer da, Euskal Herri mailan, o lebai Espaini mailan, edo beste lekutan ebai jotzen da? Txistue oso bertako instrumentua da, gero... Oso bertakoa da. Estatu mailan badaude, familikoak edo dien beste instrumentu batzuk Europa mailan ebai, hiru zuloko flauta bada txistue, alako asko daude, eta bere danbolinekin jotzen dienak badaude, beste hainbat,
Baina txistue, hemen bertakoa da. Hemengoa da. Eta lehiaketa aldetik gaur egun berez gazteena bakarrik dago. Euskal Herriko txistulari gazteen txapelketa ospatzen da. Hainbat kategoritan banatzen da, 3 kategoritan. Garai baten, ziren 8 urtetik 12 urtera kategori bat, 12 urtetik 16ra beste bat, eta gero 3. taldekako kategoria. Eta lehen urtetik taldekako kategori hori ordezkatu da 18 urtetik 25 urte arterako kategoria. Eta, ze ja aurrenengoak irabazituzu, gainutxeko keba irabazituzu, edo ja danak irabazita azkazu. Bueno, hor hasieran Iruñeko kontserbatorioan hasi nintzen bertan parte hartzen, 12 urtekin, eta gero 16 urte arte, eta lehen urten parte hartu nun ja 3. kategoria berri hortan, 25 urte artera. Arte dana, eta hori irabazi zendun. Bueno, ala tokatu zen, bai. Nahi gabe, tokatu intzan, tokatu intzan. Hori ez da sorteo bat, leire. Bueno, lan egin berra da. Lan egin berra, eta ez gutxi. Bueno, eta txistuan munduan adibidez, zu gusten dezu ja ikasi dezula ikasi behartzen duen dana? O askoz gehiago da ikastia? Ez, nik uste txistu mundun, musikan, orokorren, edozein instrumentutan da, nik uste sukaldaritzan ere antzeko gertatuko zaizuela. Ez da bukatzen, ez da? Ez da bukatzen, beti bada zer desunean ikasi. sukaldaritza, hortze harrapatu izu, ja, ez da bukatzen, hainbeste osagai, hainbeste doinu, hainbeste histori, ez da? Hoi da, berdin. Beti bada zer deskubritu, zer probatu, zer ikertu, eta bide hortan musikari bat beti ongo da. Beti martxan. Bai. Eta adibidez, txistuakin, zuk zure pieza komposatu izan dituzu, o beste abestiketak jotzen dituzu? Edo bakazu zure abesti propio bat txistuakin jotzen dezuna? Egi esan, komposiziorako edo idazketarako hori ez dut oso nabarmena izan, bada jendea, nabarmenagoa daukena, eta bere piezak eta idazten dituna, nik egia esan ez, gehiago, izan naiz besten piezak jo dituna. Oaingoz, ez da? Oaingoz, batek daki. Vale. Bueno, eta, adibidez, guain txistuakin, ibiltzea baitare, eskoletan, edo leitzako eskolan, edo bakit klasek ematen ibiltzea zehala nun baitetan, ez da? Bai, gaur egun Soinuenea fundazioa da Oiartzungo herri musikaren txokoa daun fundazioa, eta bertan herri musika eskola badao, eta hor txistuko irakasle naiz, bai. Eta zenbat ikasle dazkazu edo zenbat klase bat dituzu? Ez asko egi esan, badelako azken urtetako joera orokorra txistun kasun, ikasleen berakada edo nabarie dela, ez dakite zein den horren arrazoie edo zein ote den horren soluzioa ere. Jakin nahiko nuke, ez dauket argi. Egia da, azken urtetako errealidade bat dela, berakada hori. Berakada dijoala. Ikatxamenta, zerbait hain guria da nahi, eman berko jo, etekin jatea biharko jo, ez da? Bateze gazten arten da berakada. Gazteatik, moen hip-hopa eta bestia, o bestia hainbeste musika mota, hainbeste instrumentu, gandea autotuniak eta barri biltze dialako, edo... Bai, izan lehike, horreke asko kendu dio. Gaur egun ja, hainbesteko eskaintza dago, hainbesteko aukera dago musikan, beste estimulo asko zekeio dauzke gaur egungo gaztek, eta beste interes batzuk, Zuk esango zenun txistua musika tresna zail badala, erresa da, nun zailkatuko zendun. Ni pentsatzen dut, ez dakit, ez da instrumentu bat, ez da erresa. Ezkenean belarria berda, eta ondo jobiara, eta ondo jotzeko danak dia zaiak. Baina didez, pianua jotzia, o gitarra jotzia, pixka zaio izango zen txistua baino, o ez da zertan? Bakoitze oso diferentea da elkarren artean, ordu nola sailkapen zehatz bat itzia, ez da erresa. Bakoitzek badu bere ezaugarri organologikoak, teknikoak, eta bere jotzeko modue. Orduan, gero adibidez pianoan, ikuspegi harmoniko asko zabalagoa da, ikuspegi musikala, dauzkezo lehenengoa hotxa, eskuineko eskun, bigarrena hotxa izaten da ezkerreko eskun, gero askotan esku bakoitzak bi ahotxere izaten ditu, eta aldiz txistun, igual daukezo beste zailtasun bat, beste inberreko bat dela, hain zuzen, psikomotrizidade hori ezkerreko eskuek
eskukin txistue jotzea, Bai. eta eskuinekoakin danboline perkusioa. Danbolina, Hemen taldi melodia, berean aiziago da. hoi da. Hemen melodia eta hemen erritmoa. Eta bi hoien hartzeko uztarketa Ja. lortu alizatea. Txistua beti damoninakin eskutik eman da dijoa. Gehien txunetan Gehien bai. Gero, bada... Zuka dibes txistua goten bazu tambolinia be, zoze falta zaizula notatzezu, Bai, hemen eskuineko eskua zerrin ez dakila. Bueltaka ebiltzezu eskuineko eskua. Bai. Gero, bada, txistu askotan jotzen da pianoakin, edo akordeoakin, edo beste instrumentu batzukin, baina danboline beti tarten. Danbolina eta. Bota honea, ja, barrenkorrik. Songi. Energia pixet emango jotu hain. Vale, ja tipula goxatuta dazkau. Nik hemen kiribilak egin da dazkat. Barkatu nazu, hemen Bai. digan hartu erretontzitxo hau. Hemen jarriko ditut zain zuriak kiribilduta, arrautza emango jo, eta labea sartuko ditugu. Eta leire, dultzaina bai ikasten naizea, ez da? Bai, hori... Eta, ze muskua? Lehenagotik gauze asko ezkinu zen, eta beste Venga, bat. beste gehiago. bat. Eta gaina asko... Leitzarrako lagua, zeate, ezin dezu, gauza batekin ibili, ez da? Hoi izango da. Ona. Gaina, bueno, asko pentsatu dezake igual elkarren kompetentzia diela txistu eta dultzaina, baina, banun gogoa, aspalditzatik eta urten kursasieran aukera suertatu zen, da hortan nabil, bai. Eta zenbat denbora ibili bihartzea guain dultzaina ikasten, edo... Ez dakit, hasi berri naiz eta ez dakit zenbat denbora zegongo naizen. Behintzat ja soinua ateratzen diat eta kantu batzuk eta jotzen ditu. Eta, bueno, lehengoan inun, nire lehenbiziko kale buelta, kale fila. Benetan, Dultzainakin. Ondo zaita. Zeran txekotasun topatuko zu dultzaina eta txistuan artian? Ba, nabarmenena biek aizezko instrumentuk diela, Bai. putzi martzaiola, baina dultzainak askoz aize emisio potentegoa eskatzen Guan ditu. dibuetan potentegoa. Bai, indar gehiago hemen diafragmatik eban bertzaiona, eta, bueno, gero posizioak ere diferentek dira. Txistuk iruzulo bakarra dauzke, dultzainen bi eskuk erabili behar die, eta... Baina, gero, aldi beren ere biek die oso kaleko instrumentuk. Txistugun aipatu duen bezala, dultzainere kalen asko ikusten da, kalen asko jotzen da, erraldoiekin, edo bestelako kale bueltetan, eta... Oia. Eta, orduan, ze guain dultzainako klasek ere bai emateko asmoakin, edo Baterak. hori berandu? Hoi berandu, izatekotan berandu, bai. Vale. Bueno, a ver, hemen txe lagunak. Inditugu desente urratz, Beitu, hau, listo, hemen zain zuri zeuden. Arrautza hemen dakau, beitu, zuritu nazu arrautza bezez. Vale. Beitu, kaskatu, epela dago, kontuz. Baina, bueno, nik uste ondo gozita dola eta errek zurituko zula. Hoi zuritu, hauek labian sartu, beitu, barrengorri horiei utziko ez pixka murrizten, eta pixka murrizten danien geho botako jau salda, Lehen da bizi behaiek ura botatzia, eta ura botatzen duen, da ur hori murrizten azten dien, salda botako deu, eta goxatzen lagako deu pixka gehiago. Ingo deuna dagoen hauek labian sartu, vale? A ver, bani juala. Labia 180 geira. Ez du oso bero asko bihar, zeatik milorria bestela barrutikan gordinak geratu eta kanpotikan gehiagi inda, orduan. 180 geira, ondo dijoa horrela. Eta esan duen bezala ia dena bideratuta dakaunez, jungo gea beste reportai bat ikustea, bale? Zehazki jungo gea, ara, kafe, taberna, Bilbora, eta ikusiko zuen, ze gauza eharra prestatuko duen. Guantxega de vuelta. Kaixo, egunon Joseba, zer moduz? Bueno, ni Mikel Arrieta naiz eta hemen gaude Bilboko Alde Zaharrean, Arategi Zarkalean, nire taberna, Ara Taberna ezagutzera gonbidatzen zaituztet. Ara Taberna pasaden urteko urrian zabaldu genuen, duela urte erdi edo, eta Alde Zaharrean dago kokatuta Arategi Zarkalean. Merkatua eta Santiagoko Elizaren artean, katedralaren artean. Taberna honek daukan gauza berezia da, ez dagoela taberna kale batean, leku apur bat lasaiago batean dago, eta batez ere auzoko jendeak nik uste asko eskertzen duela bertako jendeak montatutako taberna bat egotea, leku lasai batean, eta horregatik nik uste dut jende asko pasatzen dela hemendik. Nire ustez apur bat kale honek, eta auzoak behar duena ere apur bat norabide horretatik doaz. Gero eta gehiago ari dira frankizia multinazionalak eta montatzen tabernak, eta guk uste dugu auzokoek ere egin behar dugula apur bat esfortzua, bertako negozioak bizirik mantentzeko, edo beste negozio eredu batzuk egoteko, ez direnak bakarrik frankizia eta multinazionalak. Taberna honek daukan berezitasun
zailtasunetako bat da ez daukala sukaldatzeko baimenik. Hasieratik genekien eta erabaki genuen egoera horri apur bat buelta ematea, ateraz edo eskainiz, patea, gaztak, embutidoak, eta gero laban egiten ditugu nolako platatxu batzuk, eta gazta tarta eta olako gauzak, baina gure eskaintzaren gehiena platerrotzak dira. Beti saiatzen gara, alde neinean bertako produktuak erabiltzen eta platerrak txukun ikintzen. Eta kalitatezkoak batez ere, lan handirik ez dutenek eskaintzen, baina jendeak gustora baloratuko duena produktua. Kartan ditugun razio ez gain, ere barra txukun bat jartzen saiatzen gara, eta bertan jildak, sandwichak, bokatatxuak, lan pintxo azkarrak, eta apur bat denetarik jartzen saiatzen gara. Gero ardoen kontuan ere saiatu gara apur bat esportzua egiten, ardo ezberdinak jarri ditugu, Rioja, Ribera, apur bat guztuz aukeratuak. Haien artean, adibidez, Malaspiedras lantzigoko ardoa lagun batzuk egiten dutena, eta kartan jarri duguna oso gozagolako. Bezeroen profilei dagokionez apur batez ere bertan dagoena da auzoko jendea. Igual goizetan etortzen da apur bat jende nagusiago eta arratsaldetan gazteagoa, baina batez ere auzoko jendea apur bat nahi izango nuke hori dela apur bat desberdintzen gaituena. Behin aurkezpena eginda, guazen sukaldera errezeta egitera. Hemen ditugu gaurko errezetarako erabiliko ditugun osagaiak. Eta errezeta izango da burrata labean egindako barazkiekin. Prestatuko dugun errezeta nahiko simplea da. Egin behar duguna da barazkiak ondo txikitu eta erretiluan jarri, dena apur bat ondo jarrita labaran sartzeko. Ideia bururatu zitzaidan alde batetik nahi genuelako sartu plater beroren bat gehiago gure kartan, eta bestalde batetik nire kuadrilako Peio izeneko lagun batek eman zidalako ideia hau, eta berari eskerrak. Barazkiak labean sartzen ditugu 160 gradutan 45 minutu inguru, goiko partea apur bat txigortu arte. Egia zen hasieratik izan du nahiko arrakasta platerronek, alde batetik zerbait desberdina delako gure kartan, eta bestalde batetik probatu dutenek ondoko gomendatu dietelako. Eta behin barazkiak prest ditugunean, egiten duguna da plater batean jarri apur batera zapalean, erdian lekutxo bat utziz, gero burrata kontu handiz ipintzeko bertan. Igual plater honen sekretua litzateke alde batetik ondo hartzea puntua barazkiei, eta bestalde batetik simpleena produktua ona izatea. Kasu honetan burrata esan dugun bezala bertan egiten dutena eta kriston kalitatezko produktua da, eta hasieratik gabiz biribiliko lagunekin lanean. Behin dakagula barazkiaren ohetxo hori jarrita eta gainean burrata, egiten duguna da zaporea potentziatzeko gatz beltza bota, albaka osto batzuk jarri aldeetan, eta olio virginia txorrota da bat bota, eta horrela prestango litzateke platerra. Bueno, Joseba, badakizu, nahi duzunean, etorri Bilboko Alde Zaharrera, Arategi Zarkalera, eta probatu gure gaurko platera. Bezarkada bat, agur! Aupa, Mikel, egi asko esan dek, zehona herriko jendia batia hor tabernetan, eta hoi goi barazkitxokin burra eta horrekin prestatu duna, Earra. Bezarka da hondi bat eta jarraitu goxatzen, gurian jarraitu behar dugu. Indeuna da, hemen geneuzkan barren gorrik goxatzen salda murriztu duare bai, hemen sartu dugu, guain esne gaina birrindu, eta iragatzi, krema listo. Eta hemen, almendrola, hemen egon da, jota zu, leire. Neka inda, almendrola danak ondo birrindu ditu, guain, botan perexia pikauta, gorringua, eta gurina urtu ingoizut. Bale? Urtuta sartuko diogu. Hola, errezo naztuko da. Eta, inbiar deuna da, betu, ja, atia irikin diet, zain zuri jai, zehatikan, betu zeitxurakaen, baina epel mantentzeko, hemen eutxuko ditu, betu, ja, zeitxura, ondo egozita, hemen txabetu ingo deuna da itxali, eta atia pixkat irikita gola utzi. Bale, guain bai. Eta ingo deuna da, hau birrindu, eta bagoaz txerrek etxarraka. Bueno, leire, eta mingaina irabai jarraitu behar dugu ematen, bale? Bueno, txistuak inditen dezu musika kontemporaneoa, ez da? Bai, hoi da, azken urtetan... Berezia, ez da? Bai, berezie bada. Hain zuzen ez delako oso ezagune, txisturako idazketa musikal berezie da, teknika berrik erabiltzen die, efektu berrik sortzen die
konposatzerako eta jotzerako eta interpretatzerako ordun. Eta azken urtetan egia esan txistun kasun obra berri asko konposatzen nahi die, gaur egungo konpositorek, toki askotakoak. Eta bueno, guk goi mailako, musikeneko goi mailako ikasketetan eta estilo hortako obra asko jo ditu. Bai. Eta bada, bueno, etengabe irekitzen nahi den bide berri bat. Ona, eta azkenean gozatu iten dezu, ez da, bide berri, gauza berri, ondo da horrezkoa gotzia, ondo da betiko kanta hoia gotzia, baina gure bai, berritu historia, ez da? Bai, eta zehoz berrek aurrera iteko, behar da berritzea, eta aldatzea. Mantentzeko, ez da, ez da, horre nuaz o muerez, ez da? Azkenean berritu inbierda, eta nola ez gure instrumentuekin. Bueno, hau indetena da, ondo birrindu, vale? Eta ingotena da, iragatzi. Eta, igual, ur pixka gotako jo, ni uste nahiko lodi gatu zetela. Eta betu, hemen da gazalda, lehenoko sobratuko, betu pixka gotako jot. Xeak, bale, listo. Hau, barroa. Eta ja, bere puntu hartuko. Eta, gaur, ze abesti joko zutxistu dakit? Bueno, nik uste itzein dunez leitzeko txistularin ingurun, leitzeko txistulari jotzen zituen doinun ingurun, doinu oitako bat, sagasetak leitzen jasotakoa, eta gero eskuizkribu oitako baten azaldutakoa. Eta gaur egun ere hainbatetan jotzen duna, fandango bat da. Fandango bat. Ona. Zure lana bukatu ituzu, hartu zure instrumentu. Txistu eta tambolina, eta ekin, ni plateratzen den bitartian, nola izena hau abestia, baldaka izena, edo oigu jarriko jau? Loale fandangoa. Loale fandangoa. Ona. Irrikitan gaude, entzuteko, irrikitan. Nahi desunian hasi, ni hau platera eratu ingoet bitartian. Da, bizi hau iragatzi berdet. Vale? Zenbat irauteu? Gutxi, fandangoa hola bixi-bixi edagainea eta... Bixi-bixi, ja, bikain. Dantzatzeko modukoa. Oso ondo. Pena platera iten nahi naizela, bestela, metxo hasiko nintzen, Aitzaki da, Aitzaki da. Bukaeraino iritsi naiz, behandu iritsi naiz, Ze ona. Ez que gila esan, nola, barroaino iristea, Barroaino iristea gila esan. Txistuan soinua eta zuela una mi esker horreteatik, eta guk hemen indeun errezeta, guantxa gelditzea hemen daztatzen, bale? Oida. Bueno, lagunak, bihar arte. Adio. Adio.